Arratsalde on ikusle, zer moduz, ongi etorri. Gaur maiatzak 19, hortzeguna, hauexi dira gaurko egunak Iruin herrian eta Nafarroan utzi dizkigun albiste nagusiak. Espainiako ordezkariaren dimisioa hizpide izan dute parlamentariek. TRV-ko langile protesta egin dute auzitegian kaleratzeak eteteko eskatuz. Arantzadik barkamen eskatu du Berrok egindako akatsarengatik. Proiektu txikitzaileak salatu ditu Ernaik. Frankismoan sindikalista izandakoek diktadura garaiko krimenen aurkako kereiarekin bat egin dute. Tafaiako lantegi bat hustu behar izan zuten atzo goizaldean. Orpo probaren bidez atzemandako gaixotasun kopurua igo du Nafarroak. Arantzadiko baratzak erabiltzeko errolda sortuko du Iruñak. Oinez gailurra 2016 aurkeztu dute gaur goizean. Kantu eta hitza barrenean Amoranteren kontzertua izanen da gaur. Hortzegun honetako albistekin hasteko, Carmen Alba, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariaren dimisioa hizpide izan dute parlamentariek. Ordezkariaren figura ezbaian jarri dute eta dimisioa eskatu ere. Azken asteotan denon ahotan egon den gaiaz solastu dira Geroa Baiko Maria Solana, EH Bilduko Bakartxo Ruiz, Ezkerrako Joseba Ezeolaza eta Alduguko Eduardo Santos. Carmen Alba, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak Mikel Zabalzaren aldeko murala ezabatzeko eskatu zion Agoizko udalari. Honen harira aldaketaren aldeko lau indarrek Albak dimisioa aurkez dezan eskatu dute. Bakartxo Ruiz EH Bilduko parlamentariak adierazi du Albaren figura ez dela batere demokratikoa. Geroa Baiko Maria Solanaren aburuz burlatako polizia operazioa lekuz kanpoko eta momentuz kanpo egindako operazioa izan zela gaineratu du. Mikel Zabalza etarekin lotzea grabea iruditzen zaiola azpimarratu du. Eduardo Santos Alduguko parlamentariak aldiz Carmen Albaren axolagabetasuna Mikel Zabalzaren kasuan oso arriskutsua dela aipatu du, bestalde tortura ez dela existitzen esatea jarrera arriskutsua dela esan du Santosek. Albak oposizio politikoa egiteko erabiltzen du bere kargua eta hori oso gauza larria dela esan du Ezkerrako parlamentari den Joseba Ezeolazak. Bertze kontu bat, TRV-ko langileek protesta egin dute auzitegian kaleratzeak bertan bera uzteko eskatuz. Enpresak 123 langile kaleratzeko lan erregulazio espedientea martxan du eta dagoeneko 101 langilek jaso dute kaleratzea agindua. Nafarroako justizia auzitegian sindikatuek jarritako helegitea aztertzeko epaiketa egiten ari dira. TRV enpresak abian duen lan erregulazio espedientea bertan bera uzteko eskara jaso dute langilek helegite horretan. Auzitegiaren parean kalean protesta egin dute Landabengo TRV-ko lantegiko langile ugarik. 123 kaleratze jaso ditu enpresak erregulazio espediente horretan eta dagoeneko 101 jaso dute kaleratzea agindua. Arantzadi udaltaldeak barkamen eskatu du Laura Berrok egindako akatsagatik. Azken asteotan pilpilan egon den gaia izan da, berdintasun teknikariak Joar elkarteari emandako aldeko boto bat medio. Laura Berro berdintasun zinegotziaren dilema izan da azken egunotan Joar elkarteari esleipen bat adjudikatzearen aldeko botoa eman ostean. Aizpadu bertako presidentea eta beraz nahasi egiten dira familia eta politika kontuak. Legeak dio halakoetan zinegotziek ez luketela botorik eman behar. Berrok ordea lapsus bat izan zuela adierazi du eta bere botoak ez zuela emaitza aldatu. Orain dimitituko ez duela jakinarazi dutenean agerraldi publikoa eskaini du Arantzadik egoera azaldu asmotan. Joarrek urteak daramatza Arrosadia eta Azpilagainako gazteriaren alde lanean eta haren lana dela eta irabazi du lehiaketa. Publiko egin dute ildo berean zinegotziak ez zuela parte hartu proiektuaren balorazioan ez eta esleipenean ere. Elkarte bati edo besteri mesede egiteko asmorik ez da egon Arantzadiren irudiko akats larri bat bai ez besterik. Ernaik gazte erakundeak Nafarroan garatzen ari diren makroproiektuak salatu ditu diputazioa aurrean eta bide batez asteburuan egingo den txirrinka martxan parte hartzeko deia luzatu zuten. Nafarroako diputazioaren aurrean agerraldia egin dute Ernai gazte antolakundeko zenbait gaztek larun batean Iruñetik pasako den txirrinka bizikleta martxarako deia zabalduz. Horrez gain proiektu txikitzaileak salatu dituzte, esaterako Aroztegiaren eta abiadura handiko trenaren kontrako afitxak erakutsi dituzte.
Eta aurrera jarraituko dugu albisteekin. Frankismo garaiko sindikalistek Iruñeko udalaren kereila babestu dute. Garai hartan borrokatu ostean, gogoraratzeko eskubidea aldarrikatu dute. Frankismo garaiko Nafarroako 100 sindikalistek manifestu bat sinatu dute Iruñeko udalari babesa emanez frankismoko krimenen kontra aurkeztuko duen kereilan. Angel Sanz, Magnesitas enpresako langileen ordezkari ohiak adierazi du, klasearen eskubideak eta askatasun demokratikoak defendatu zituztela eta jazarriak izan zirela bai manifestatzeko, ordezkaritza bat izateko, grebe egiteko eta elkartzeko eskubidea defendatzeagatik. Gogoraratzeko eskubidea aldarrikatu dute orain. Manifestua aurkezteko ekitaldia egin zuten atzo eta Sanzek azpimarratu zuen ezin direla berdindu frankismoan langileen eta herritarren eskubideak defenditu zituztenak eta haien kontraritu zirenak. Eurei isuna jarri zizkieten, zerrenda beltzetan sartu zituzten eta zenbait kasutan torturatu eta espetxeratu ere egin zituzten. Manifestuarekin bat egiteko sinadurak biltzen hasi dira garai hartan errepresioa modu desberdinetan jasan zutenen artean. Eta honez gain Iruñeko udalak egindako urratsa txalotu dute eta bide horretan pausoak emateko eskatu diete erakundeei. Atzo Tafallako lantegi bat hustu behar izan duzuten goizaldean, bertako tximinia bat gehiegi berotu zelako. Pelzer del Norte enpresako gaueko txandako beharginak lantegitik atera behar izan dituzte Tafallako Barrankiel industrialdean. Aire zirkuituko tximinia hodi bat gehiegi berotu zen eta sutea pizteko arrisku handia zegoen. Ez dute inor hartatu behar izan Nafarroako gobernuak agiri batean azaldu duenez. Nafarroako larrialdi zerbitzuetara goizeko ordubiak aldera deitu zuten airea ateratzeko sisteman sutea zutela jakinarazteko. Arrisku horren aurrean gaueko txandan lanean ari ziren beharginak lantegitik atera zituzten enpresako arduradunek. Tafallako suhiltzaileak bertaratu ziren. Jaioberriei egiten zaien orpoa probaren bidez atzemandako gaixotasuna igo du Nafarroak. Maiatzaren 18 geroztik 7 dira atzemandako gaixotasunak. Maiatzaren 18tik aurrera Nafarroan jaiotako aurrei 7 gaixotasun antzeman dituen orpoaren proba egiten ari zaie. Orain arte, 2 eritasun automateko balio izan zuen probak, baina hilabete honetatik aurrera azterketaren estaldura handitzea erabaki du foru gobernuak. Jaioberriengan sortzetiko gaixotasun metabolikoak prebenitzeko programa zabaldu du horren bestez, Uxue Barkosek zuzentzen duen gobernuak. Asmoa gaixotasun hauekin lotutako erikortasuna, heriotza tasa eta desgaitasunak murriztea da, baita gaixotasun horiek jota dauden lagunen bizi kalitatea hobetzea ere. Fernando Domínguez Nafarroako Osasun Kontseilariak gobernu saioaren osteko prentsaurrekoan azaldu duenez, maiatzaren 18 arte 2 gaixotasun bakarrik hauteman zituen orpoaren probak, maiatzaren 18tik aurrera 7. Gaixotasun hauek larriak dira, baina oso ume gutxik edukitzen dituzten eritasun arraroak izaten dira. Nafarroan 6-8 egoten dira urtero. Garaiz tratatzen badira, gutxitu edo saiestu egiten dira gaixotasun horiek izan ditzaketen ondorio larriak. Eta Arantzadiko baratzak erabili ahal izateko errolda sortuko du Iruñak. 2 urte daramatzate martxan baratza libre hauek. Iruñeko gobernu batzordeak adostu du norbaiti baratza bat esleitu eta horrek nahi izan ez balu, itxaron zerrendan dagoen urrengo pertsonari egokituko zaiola. Horretarako Arantzadiko aisialdi baratzak landu nahi dituztenen errolda eginen du. 2 urte daramatzate martxan baratze librek eta arrakasta izan dute. Iruñan erroldatutakoek eska ditzakete. Eta gaur goizean aurkeztu dute 2016ko oinez gailurra. Nafarroa oinezeko ekitaldien baitan dago oinez gailurra eta mendizaletasuna eta euskara bultzatzea du helburu. Urriaren 16an Ibaialde eta Erentzun ikastolek Bianan ospatuko den Nafarro oinezko antolatzaileak berrikuntza bat nabarmendu nahi dute. Oinez gailurra, Biana Lodosa. Josu Reparaz, Nafarroko ikastolen elkarteko zuzendaria, Maite Otero Erentzun ikastolako zuzendaria, Santi Kariñanos, oinez gailurra 2016ko kidea eta Gregorio Ariz mendigoizalea izan dira aurkezpenean. 2014an Zangotza ikastolak oinez gailurraren lehenbiziko edizio antolatu zuen mendizaletasuna eta gure hizkuntza, hau da, euskara, batzeko asmoz, biak gure kulturaren adierazle nabarmenak direlako. Pasaren urtean baztan ikastolak hartu zuen lekukoa eta edizio honetan ere proiektuarekin jarraituko dutela adierazi dute. Nafarroako zein Pirineotako hainbat menditarako igoerak egin eta igotako mendia simbolikoki babestea proposatzen du ekimen honek. Horretarako irubebikoitza.oinezgailurra.eu helbidean mendi zerrenda bat osatu dute eta bertatik zein mendi igo nahi den aukeratu daiteke.
Gailurra 20 eurotik hasita babestu daiteke eta oinez gailurrako kita bidaltzen da etxera, mosketoia eta bandera. Bandera igoeraren egunean gailurrean bertan jarri beharko da eta gero argazki edo bideo bat bidali beharko zaie antolatzaileei. Argazki guztiak webgunean jarriko dira. Guretzat, plazer bada gaur hemen Biana eta Lodosako ikastolen eskutik aurkezten dugun ekitaldi hau zuekin konpartitzea. Hemen mahaian nirekin daude benetan ekimen honen bultzatzaile eta bertan lanean ari diren pertsonak. Nire eskubitan Maite Erentzun ikastolako zuzendaria, nire ondoan ezkerretan Gregorio Ariz, mendigoizale nafar ezaguna, bere kurrikulunak kokatzen du nazioarteko mendigoizaleen elitean, espedizio ugariren sustatzailea izan da, 4 urtez baita ere Euskadiko Mendi Federazioan zuzendari teknikoa izan da, eta benetan mendizaletasuna izan da bere pasioetako bat, badugu baita ere argazkilari eta idazle, eta guretzat benetan importantea dena, proiektu honetan, gaur aurkezten dugun gailurra proiektu honetan, sustatzaile, laguntzaile eta gaur bereziki bere presentzia hemen eskertu nahi dugu. Eta bere ondoan Santi Cariñanos, aurtengo oinez gailurreko taldeko kidea. Beraiek izango dira hitza hartu eta proiektu honen berri emango dizuetenak. Badakizue, errepikatu dugu ja zenbaitetan, aurten Lodosa eta Bianan Nafarroa Oinezek bere 36. edizioa ospatzen du, eta oineza badakizue bizirik dagoela, egokitzen joan dela urte guzti hauetan bizi den errealitatera eta gizartera, eta horrekin hainbat aldaketa ekarri ditu urte guzti hauetan. Gaur aurkezten dugun ekintza honek ez du oso bizi luzea, dela 2 urtek hasi zen, eta benetan arrakasta handia izan du, eta ekintzaren bitartez ikastolak beti saiatu gara gure ikasleen, gure inguruko pertsonen heziketa sustatzen, eta heziketak dakar baita ere osasuna, elikadura, aisia, kirola eta bar. Beraz, ekintza honen bitartez, Zangotzan sortu zen ekintza honen bitartez, balioiek sortu nahi ditugu. Baita ere, izen honek, gailurra izen honek, dakarzkigu burura oso gauza guretzako esanguratsuak eta metaforikoak. Ikastolen elkarteak, aurten Biana eta Lodosako ikastolen bitartez, gailur hortara eraman nahi ditugu gure hizkuntza, euskara, gure kultura eta hori guztiak nahi dugu auzolanaren bitartez. Beraz, eskerrik asko, bertan parte hartuko duzuen guztioi. Josuk aipatu badu ere, nik ere 2 ikastolen izenean eskertu nahi dizuet honea etortzea. Erentzun eta Ibaialde ikastolak ari gara momentu honetan gailur bat igotzen. Eta gailur berezi honen izena Nafarroa Oinez da. Honetaz hitz egin nahi dizuet orain. Hartu tenkatira, lema honekin Nafarroa Oinez 2016tik animatu nahi zaituztegu gurekin batera soka hartu eta tira egitera gure hezkuntza proiektuak irmotasunez finkatzeko. Eta gure hizkuntza Ebroko haranetik zabaltzeko, Bianatik San Adrianera, Aras, Bargota, Armañanzas, Desojo, Torralba, Sansol, Los Arcos, Mendavia, Lodosa, Sartaguda, Andosilla, Sesma edota Karkarretik pasatuz. Soka honek geografikoki bananduta dauden 2 ikastola lotzen ditu. Behar berdinak ditugulako eta gaur inoiz baino gehiago kalitatezko euskal hezkuntza batean sinisten dugulako. Lanean jarraitu nahi dugu gure proiektuak aurrera ateratzeko. Hala ere, zailtasun handiak dituen erronka baten aurrean gaude. Lehenengo aldia da Nafarroan 2 ikastolen artean antolatu behar dugula Nafarroa Oinez jaia. 2 ikastola txiki, giza baliabide eskasekin. Baina naiz eta tamainaz txikiak izan, gure ilusioa eta gogoa handiak dira. Baita gure ezaugarriak diren parte hartze eta lankidego nortasunak ere.
Guretzat oso beharrezkoa den oinez baten aurrean aurkitzen gara. Gure azpiegiturak ordaintzeko baliabide ekonomikoak emango dizkigun oineza eta gure hezkuntza proiektua gure ingurunean sendotuko duena. Horretarako guztien laguntza eta implikazioa behar dugu oinez urte honetan. Egongo diren jardueretan parte hartzen, materiala erosten, Nafarroa oinez egunean bertan laguntzen, euskaltzale guztiei sokal luzatzen dizuegu. Gurekin batera, Bianan, urriaren 16an, ospatuko dugun jai handia arte. Hartu, tenka, tira egiteko. Nafarroa oinez proiektuak bere ibilbidean barna garatzen eta osatzen joan da. Gaur egun, Nafarroa oinez euskararekin lotzen dugu, kulturarekin, artearekin, eta oraingo honetan kirola eta mendizaletasunarekin lotuko dugu ere bai, jarraian aurkeztuko diguten oinez gailurra proiektuarekin. Eskerrik asko. Eta gaurko albistekin bukatzeko, Amoranteren kontzertua izanen da kantu eta hitza zikloaren barrenean, arratsaldeko 8:30 erraldoien txokoan. Kantu eta hitza 2016ren baitan antolatutako kontzertua erraldoien txokoan izanen da arratsaldeko 8:30. Iban Urizarrek 2 hamarkadatik gora daramatza musikaren munduan murgilduta. Zenbait proiektutan parte hartu du eta hainbat artistekin lan egin du. Besteak beste, We Are Standard, Rafa Rueda, Joseba Irazoki eta Napoka Iria. Amorante da haren bakarkako proiektu berria non musika tradizional eta herrikoiak bat egiten duten esperimentazioarekin eta improvisazioarekin. Bistatik galdu gabe beti ere kantua adierazpide gisa. Improvisazioak eta musika esperimentalak zedarritzen dute Amorante Saski Naskiaren bidea. Eta hau izan da dena gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta urtzegun onona izan. Eta orain nazioarteko albisten berri izanen duzuen mundura begiran, eta beti bezala horren ondotikan eguraldiaren iragarpena. Bertzerik ez, bihar arte.
Iruñerriari dagokionez hodeitsu esnatu eta hodeitsu mantenduko da goiza eta euri tantaren bat ere eror daiteke noiz behinka. Arratsaldetik aurrera ostarteak zabalduko dira eta ateri eutsiko dio. Ipar-mendebaldeko edo iparraldeko haizea ibiliko da egun guztian zehar eta temperatura maksimoak nahiko jaitsiko dira. 15 graduetan kokatuz minimak oraindik 10 gradutan ematen diren bitartean. Baztanaldean egunaren lehenengo partean zerua hodeitsu egongo da eta euria egingo du. Horrela mantenduko da arratsalde erdialdera arte, gutxi gorabehera eta orduan atertzera egingo du, baina lainotuta jarraituz. Iparraldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. 14 graduetan kokatuz, minimak 10 gradutan jarraitzen duten bitartean. Nafarroari dagokionez, eguna hodei geruzalodiarekin hasi dugu eta euri pixka bat egingo du ipar partean bereziki. Giro honekin jarraituko dugu arratsaldeko lehen orduak arte eta gero atertzera egingo du eta Ebro ibarrean ostarteak irekiko dira orduan. Iparraldeko haizea ibiliko da eta ziertzoak bizi xamar joko du Nafarroako hegoaldea. Temperatura ez da 20 graduetatik pasako. Bihar ordea udaberriko giro eguzkitsua. Eguna behe-lainoarekin eta hodei hondar batzuekin hasiko dugu, baina laster desagertuz joango dira eta giro eguzkitsua nagusituko da. Gainerako orduetan oskarbi egongo da edo hodei gutxirekin eta horren ondorioz bihar bai 20 graduak gaindituko dira barnealdean. Temperatura gora beraz. Larun batean bero egingo du, izan ere giro eguzkitsua eta lasaia izango dugu. Goizean zehar giro hau mantenduko da, arratsaldean handituz joango den ezegonkortasunak eta beroak trumoi-hodeiak garatzea eragingo du eta eguna amaitzerako ekaitza lehertu daiteke eta zaparradak bota ditzake ere. Hegoaldeko haizea ibiliko denez temperatura asko igoko da, balio altuenak 30 graduetara hurbilduz. Ekaitza lehertutakoan haizeak ere ipar-mendebaldera egingo du eta orduan temperatura desente jaitsiko da. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Aldako lanen lan vertikaletan espezializatuak gara, sarbide zaileko tekniketan adituak, esperientzia eta formazio tekniko zabala eta homologatua dugu. Gure zerbitzuak modu konbentzionalean, baina denbora gutxiagoan eta ekonomikoagoak dira. Aldako lanen, gure zerbitzura eta kalitatearekin konpromezu handia dugu. Bisita ezazu gure web orrialdea eta ikusi eskaintzen ditugun zerbitzuak. Urteko 365 egunak 24 orduz zure zerbitzura egongo gara. Aldako lan, zure lana errasten espezializatuak. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.